Kaixo, bideo honetan 2004ko uztailean agertu zen ariketa bat egingo dugu, gravitazioa lantzen duena, esaten digute gorputz bat, kasu honetan bolatxo gorri hau, itsasoaren gainazaletik 500 kilometrotako alturaraino eramanda kohete baten bitartez. Hemen zegoen hasieran eta hona ekarri da. Esaten digute 500 kilometro direla atze altuera, lurrazaletik neurtuta, bale? Orduan, ja hemen jaso dugu datu hori, baina gero ziurrenik erabiliko dugunez, orbita horren erradioa izango da altuera gehi lurraren erradioa. Eta ben kalkulatu dugu, altuera gehi lurraren erradioa, beraz, hau ematen dugu. Esaten dugu lehenik eta behin, zein da lurrak sorturiko eremu gravitatoriaren intentsitatea altura horretan. Gravitatearen intentsitatea, orain ikusiko zelan kalkulatzen den, G balioa hori, normalean lurrazalean buruz ikasten dugu, 9,8 bat metro zati segundu karratu, bai? Baina galdetzen digute hemen kalkulatzeko, eta horretarako adierazpen bat daukagu, eta hori horrekin hasiko gara. Gravitatearen intentsitatea, G, vektore bat dena, bere modula bakarrik kalkulatuko dugu. Jarri dut hau honen berdina dela, G izatez vektore bat delako, baina gezitxoa goian ez badiogu jartzen, horrek esan nahi du modula bakarrik kalkulatzen gaudela. Horregatik endut negatiboa eta hemen agertzen den vektore unitarioa. G da gravitazioaren konstante unibertsala, M izango da lurraren masa, eta R, nola kalkulatu nahi dugun G hori puntu honetan izango da orbitaren erradioa, sartu dituen balioak eta behar zenbat ematen digun. Behin datua sartzen ditugunean, ematen digu 0,81 biderramar bat hori ez duzu jarri behar, baina jartzen dut jakiteko horti datorrela. Azkenean hau da biderramar, geratzen zaigu 8,1 newton zati kilogramo. Zer da fijatu balgarana hemen? Lurrazalean esan dugu balio hori dela 9,81 bat, eta urrunduz gero txikiagoa da. Azkenean intentsitateak esaten digu zenbateko eragina daukan gure gorputzaren gainean. Nahiko logikoa edo intuitiboa da, zenbat eta urrunago egon gure gorputzak gutxiago sentituko edo gutxiago nabarituko duela lurraren eragina, ezta? Eta infinitora bagoaz, hau 8,1 izan beharrean 0 izango zen. Bigarrena. Posizio horretatik, hemen dagoenean, zenbateko abiaduraz, eta kontuz, hau askotan agertzen da selektibitate azterketan, eta badirudi esaldi potentea dela, baina txorakeri bat da. Zenbateko abiaduraz jaurti barko genuke gorputz hori, hemen dagoenean, lurraren norabide erradialarekiko norabide perpendikular batean. Horrek esan nahi duena da, lurraren norabide radiala hau izango bazen, norabide perpendikular izango zen honetan. Hain zuzen ere, abiadura orbitala kalkulatzea eskatzen digute, baina horrelako modu potente batean. Orbita zirkular bat deskribatu esan. Honek guztiak esan nahi duena da, zein da bere abiadura orbitala. Abiadura orbitalaren adierazpena da, erratu GM zati R, nondik datorren jakin nahi bauzue badaukagu bideo bat zinetan azaltzen dugun abiadura orbitalaren formula nondik datorren, baina kasu honetan datu hau badaukagu, M da lurraren masa, eta R izango da gure orbitaren erradioa. Kontuz, ez da orbitaren altuera, baizik eta orbitaren erradioa. Behin datua sartuta, eraketa hau ematen digu, errokarratu egiterakoan 7.695, eta notazio zientifikoan adierazita, horrela geratzen zaigu. Hiru hau borbildu dugu bostonekin. Hau da gure gorputza behar duen abiadura orbitala orbita horretan mugitzeko. Orain, zein izango litzateke gorputz horren biraketa periodoa orbita horretan. Kalkulatuko dugu orbita periodoaren ekuazioa edo adierazpena erabiltzen. Beraz, biraketa periodoa kalkulatzeko alde batetik daukagu adierazpen hau. Bideo bat dauka eta saltzen biraketa periodoaren adierazpen hau nondik datorren. Baina nolaia kalkulatu dugun abiadura orbitala T-ren balioa baita ere kalkulatu izango horrela. Bpi bider R, non R orbitaren erradioa den, eta V abiadura orbitala. Adierazpen hau baita ere. Adierazpen hau nondik dator? Azkenean, hemetik pi zati omega, eta omega jakinda zelen erlazionatu abiadura linealarekin, hori lortu dezakezue. Zerbait gehiago, beste modu bat ulertzeko, goratu abiadura azkenean dela. Abiadura da distantzia zati denbora, eta bira oso bat egiteko behar dugun denbora T izango da, eta egiten dugun distantzia izango da zirkunferentzia baten perimetro, ezta? Bi bider R. Azkenean, abiadura bi pi R zati T bada, T izango da, hau T izango da bi pi R zati V, sin más. Hori izaten dut zue jakiteko zela erlazionatzen diren, baina garrantzi askorik ez dauka. Hemetik atera dezakezue, borratu dela. Hemetik atera dezakezue baita ere, baina nik formula erabiliko dut, baina zuzenean abiadura orbitala daukagolako. Esan bezala formula erabiltzen, hemen V jarri dut V orbitala, R jarri dut orbitaren erradioa, eta ateratzen zaigu biraketa periodoa direla 5,75 bider hamar ber 3 segundo.
Eta azkenik, azkenago galdera, de atal izango da, gorputzaren masa 100 kilogramoko bada, zenbatekoa da bere energia mekanikoa. Vale, energia mekanikoa da energia totala, kalkulatu dezakegu, bideo baten azaldu genuen zer zen energia orbitala, eta hori da, orbita batean biraka dagoen gorputz baten energia adierazpen batetik zuzenean lortu dezakegu. Adierazpen horren oinarrian dago, gorputz honek izan behar duen abiadura orbitala dela. Izan bezala, energia mekaniko orbitala urrengo adierazpena dauka, bideo batean azaltzen dugun ondi datorren, G konstantu bertzala, M lurraren masa, M gure gorputzaren masa, kasu honetan 1 kilogramokoa dena, eta R gure orbitaren erradioa. Datuak sartuko ditugu eta ikusiko dugu zenbateko emaitza ematen digun. Datuak sartzen ditugunean, hau ematen digu. Energia mekanikoa negatiboa da, aurreko bideo baten azaldu nuen, energia mekanikoa negatiboa izango dela gorputz honen eremu gravitatoriari lotuta dagoelako, horregatik negatibo hori. Negatibo horrek esan nahi du, eragina jasaten duela itxatzita dagoela, ezin duela alde egin. Aldiz, abiadura asko handiagotzen badiogu, energia mekaniko hau handiagotuko da, ja ez du orbitarik egingo, eta askatuko zen, energia mekaniko hau ja 0 izaterakoan. Baina hori da bakarrik komentatzeko. Emaitza honekin, nahiko izango genuke azterketa honetan.